jauna. Jarraian, EH Bildu taldearen ordezkariak dauka hitza. Maeztu jauna, zurea da hitza. Eskerrik asko, legebiltzarburu anderea eta egun on, legebiltzarkide guztioi. Argi geratzen zaiguna, UPyDren proposamena ikusita, da lurralde historikoaren legea, bezala ezagutzen dugun 27/83 legea, edozein gauzetarako baliagarria dela zuentzako. Kasu honetan oso argi utzi duzue, baliagarria dela zuentzako, dekozuen obsesio identitarioak azaleratzeko tribuna honetatik. Zezuei, bosta sola zein dan gure erakunde antolaketa. Zu hona etorri zara beste gai bat azaltzeko eta gehien bat gure eskubide historikoen kontra egiteko eta momentu honetan dekogun erakunde antolaketaren kontra egiteko, baina ez bikoiztasunak azola zaizkizulako, baizik eta nahi duzulako rezentralizazio prozesu bat hastie. Gu saiatuko gara eztabaida behar den lekuan kokatzen, eta saiatuko garela esaten dut, nahiko faltsua iruditen zaidalako eztabaida hau, hitz potolo eta saldi borobilak esaten direlako, hotz, zerbitzu publikoen eraginkortasuna, diru publikoaren erabilera arrazionala, eta abar, baina benetan beste helburu batzuk bilatzen direlako eztabaida honekin. 33 urte, autonomia estatuto onartu zenetik, 30 urte lurralde historikoen legea onartu zenetik, eta urte guzti horiek udal lege barik eman ditugu. Horiek dira, edo izan beharko lirateke, ze udal legea ondino ez dekogu, gure erakunde antolaketa ezartzen dutenak. Noski realitate horrek erakutsi digula hainbat bikoiztasuna eta koordinazio falta ematen direla. Eta ziurrazki ere horretarako legeak aldatu behar badira, aldatuko dira. EH Bildurentzako ez baitago arau sakraturik. Eta honetan, bat nator zurekin, Maneiro jauna, konstituziotik hasita, ziurrezki, ez gara ados jarriko, ze atal aldatu behar dira konstituzio horretan. Baina ez dau arau sakraturik, konstituziotik hasita, azken departamentuko edozein aginduraino joan da. Baina arauak aldatzen hasteko lehengo eta behin jakinin behar dugu. Zer nahi dugun aldatzie eta gehien bat gizarteak zer behar duen azken finean, marko arautzaile justuena ikuspuntu sozialetik ere ezartzeko. Eta hori da islatu nahi izan genuena gure zuzenketan, eta horregaitik eskatzen genuen lantalde bat, hain zuzen ere hori aztertzeko. Euskal Herria Bildurentzako gaur egun herritarrei zerbitzu publiko eraginkor batzut eskaintzea lehentasunezko gai bat delako. Eta argi dau, momentu honetan, eta gure erakunde antolaketa dela eta, baina beste hainbat baldintza ematen direlako, egoera nahiko arraroak ematen direla, eta adibide batzuk jarriko ditut. Ez da normala guretzako eta ez da logikoa, hiru politika tarifario ezberdin edukitzea gure errepidetan, edo adibidez ez da normala eta nahiko arraroa guretzako Eibarren posible izatea utzik dauden etxe bizitzei gainzerga bat ezartzie Gipuzkoako Foru Aldundiak albideratzen duelako higiezinen zergan bitartez, eta Ermuan, 3 kilometrotara, ez izatea posible Bizkaiko Foru Aldundiak ez dauelako egin higiezinen zergan aldaketa hori, eta ez dauelako albideratzen utzik dauzen etxe bizitzai gainzerga bat ezartzie. Noski dauzela egoera nahiko arraroak, baina horiek eta beste hainbat arazo ez dira soilik konpontzen gure erakunde antolaketaren marko juridikoa aldatzen, edo lege bat edo beste bat aldatzen. Hori konpontzeko lehenengo eta behin batzuta hausnarketa bat egin doia bie. Eta hausnarketa hori da, zenolako eredu sozioekonomiko esarri nahi duten, eta zein dan eure apostu sozioekonomikoa. Eta batzuk gainditu behar dute porlanerekiko duten zaletasuna eta eduki duten zaletasuna. Ze diru publikoaren erabilera arrazionala izan da herri bat, poligono bat politika, edo aspirabita dauden errepidetan milaka milioi euro zautzea, eta hor dugu Bizkaian
supersur edo supersor bezala ezagutzen den errepidea, edo jabetzan ematen diren milaka etxe bizitza eta bitartean gaur egun 85.000 etxe bizitza huts egotea Euskal Autonomia Erkidegoan eta ia 100.000 pertsona etxebiden izena emanda etxe bizitza bat eskuratzeko. Hori ez da izan guretzako diru publikoaren erabilera arrazional bat, inondik inora. Baina horretarako ez da soilik lege bat aldatu behar, baizik eta batzuk hausnarketa bat inbidabi zen olako eredu sozioekonomikoa nahi duten. Horregatik, gure erakunde antolaketaren marko juridikoaren inguruan eztabaida zabaltzeri bai esaten dio EH Bilduk. Baina argi utzita ez dugula onartuko lurralde historikoaren inguruan, legearen inguruan eztabaida bat zabaltzea herri honetan administrazio batzuen aldetik egin diren eta egiten diren gehiegikeriak estaltzeko. Hainbat bikoiztasun, hainbat koordinazio falta eta diru publikoaren xahuketarekin bukatzeko ez delako beharrezkoa lege bat bera ere ez aldatzea, baizik eta eredu sozioekonomikoaren aldaketa. Behin lantaldea eratzen denean, eta proposatzen genuen lantalde hori eratzea, guretzako bigarren partea zetorren garrantzitsua dena. Eta da, jakitea, zein da lantalde horren helburua, zein izan behar da lantalde horren helburua. Gaur egun dauden koordinazio gabeziak eta bikoiztasunak ezabatzea, baina ez soilik Euskal Autonomia Erkidegoko erakunden aurtean. Eta hori da zure proposamenean eta zure diskurso, behar bada, lapsus bat izango da, agertzen ez dena. Maila administratibo bat hasten jatzu beti zuri, eta da, Estatu Espainoleko administrazioen menpe dauzen hainbat erakunde, eta hemen dauzenak ere euren zerbitzuak ematen. Zer da, Maneiro jauna, gure trenbide azpiegitura kudeatzeko, gure erkidegoan dauen trenbide azpiegitura kudeatzeko Renfe, FEBE, ADIF alde batetik eta Euskotren eta Euskotren bidezarea beste alde batetik. Hori zer da, boskoitasuna, esango dugu, bost enpresa publiko egotea, gure sare horretarako. Eta nik aldarrikatzen duan printzipio eta zuk aldarrikatzen ez duzun printzipio da, hurbiltasun printzipioa guretzako, benetan nahi baldin badugu, zerbitzu publiko eraginkor bat eskaintzea herritarrei. Edo zergaitik kilometro batzuetan Ibaizabal Nerbioiko arroa beste erkidego batetik pasatzen delako bere kudeaketan Ura Agentzia eta Confederación Hidrográfica del Cantábrico egotea. Bi administrazio ezberdin parte hartu behar dute arro berdinaren kudeaketan. Ez da hobeago guretzako, eta guretzako bai da askoz hobeagoa, hurbiltasun printzipioa aplikatzea zerbitzu publiko eraginkor bat emateko. Hainbat adibide jarri alditut hori islatzeko, baina azken adibide bategaz geratuko naz, niretzako oso esanguratsu dena eta hemen eztabaidagai eduki duguna eta zuen jarrera demostratzen dau benetan ez dozula nahi dauzen bikoiztasunak saiestea edo murriztea. Eta da, zergaitik Europa mailan momentu honetan 1000 biztanleko bi poliziaren ratio gomendatzen denean, hemen Euskal Autonomia Erkidegoan 7 polizi biztanleko eduki behar ditugu. Zergaitik, hori da diru publikoa era arrazional baten erabiltzea. Alegia, momentu honetan Euskal Autonomia Erkidegoan, polizia lokala eta autonomiko integrala edukitzeaz gain, polizia nazionala eta guardia zibila eduki behar dugu. Hau bai dela guretzako bikoiztasun galanta, eta ez dozuna aipatzen sekula. Eta horretaz, tutik bez ez zuen esaten, pasan legegintzaldian egin zan bikoiztasunen txostena, eta tutik bez ez duzuzuk esaten ez zure proposamenean ez da zure diskurtsoan. Orduan, diru publikoaren erabilera arrazionala? Bai, noski. Baina zintxotasunez, bikoiztasun guztizek aztertuz eta beto eta konplexu barik. Zabaldezagun eztabaida, zabaldu behar den bezalaze. Ez diezagun iruzurrik egin herritarrei eta ez dezagun behin eta berriz eztabaida nahaztu. LTH gora eta LTH bera bikoiztasunetaz ari garenien. Behar bada hori aldatu biko da, baina beste hainbat araudi eta beste hainbat erabaki ere aztertu behar direlako. Lehenengo eta behin, gu erakunden artean eskumenen banaketa berraztertu behar badu, ez delako soilik lurralde historikoaren legea aldatu behar. Besteak beste, foru aldundien kompetentzian fiskalitate arloan, estatutuan jasota bai daude. Eta gero, kontzertu ekonomikoaren legean ere.
Beraz, estatutua ere aztertu dezagun eta noski guk eskatuko dugu azterketa hori bere osotasunean egitea. Eta bigarrenez, eta amaitzeko, aztertu dezagun bikoiztasunen aldetik eta koordinazio gabezien aldetik eta kuantifikatu dezagun zer suposatzen duen burujabetza politiko administratibo bere osotasunean ez edukitzea eta Estatu espainoleko administrazioek gure lurraldean jardutea ere. Besterik ez. Eskerrik asko maeztu jauna. Jarraian,